Altzate eta Urtubiako Tristan, Altzateko Jaun eta Ualdeko Lorenzo, berako elizaren apazaita. Berako historiarentzat zorigaitzekoak izan ziren bi pertsonaiei buruz hitz eginen dugu hemen. Lehen arduradunak izan ziren 1609an Inkisizio Santuaren aurrean zonaldean ustez sorrinkerian diharzuten lagunak salatzen. Hainbatek 1610ko Logroñoko prozesu ospetsuaren bitartez sutan erreta bukatu zutelarik. Esaten denaren arabera, zeuzkaten etsai ugarien aurka mendeku hartu eta haien ondasunekin geratu ziren. Izan ere, plaza honetan bertan, ondoko lesakako hirikoa zen aipaturiko berako elizako Ualde Jauna apaizaitaren armarri bana duten bi etxe topatzen ditugu. Indiano Baita eta Munuzenea. Zalainzokon ere bazuen bere armarria, orain Santene garaian dagoena. Julio Caro Barojaren ustez ez dago gazteluari buruzko dokumentaziorik, zeinen gainean parrokia eliza asentatzen baiten, baina Altzateko Jaunarena izan zitekela ondoriozta daiteke. Parrokiako apaizak izendatzerakoan beronen eskubideaz diharduen dokumentazioa baitago. Elizako atariraino igotzen gara herriaren ikuspegi panoramikoa eduki alizateko. Dorrera igotzen den eskaileraren ondoan, lorategi txiki batean, elizaren inguruan egiten ziren ehorzketak salatzen dituzten disko itxurako hilarri zaharrak daude. Jakina da ere, lehenago, ehorzketak elizaren barrualdean egiten zirela. Atarian jarrita, hegoalderantz begiratuta, ageriko hormigoizko dorrea duen eraikina ikus dezakegu pinu artean. 1953an eraikia, falangearen emakumezkoen sekzioarentzat egoitza. Leku berean lehenago aipatu dugun Garmendiaundia jauregia zaharra zegoen kokatuta. Jauregi hau, herri guztia menperatzea ahalbideratzen dion kokapena medio, militarki puntu estrategikoa zen, batik bat San Migelen zubia menperatzen zuelako. Aprilaren 4an, liberalek Odonel kapitaina buru zutelarik, Lauder general karlistaren erasoaren aurrean atzera egin behar izan zutela eta mendekuz, elizari baita kaputxinoen komentu eta etxeren bati ere su eman zioten. Erretaula, koro, apaingarri, sakristia, organo eta paperek kalte handiak jasan zituztelarik. Izan ere, koruaren gainean zegoen ganga